podcasten garaian bizi garela argi dago eta gazteak ere badu berea Joko Ona izeneko aurkezten du Ainhoa Vitoriak eta abentura honetan ez dago bakarrik lagun onak ditu. Gurekin da Ainhoa Vitoria. Kaixo Ainhoa. Ongi etorri Ainhoa. Kaixo. Ainhoa, Joko Ona. Joko Ona. Zer da Joko Ona podcasta? Joko Ona da espazio bat euskal musikariei usteko musikatek euren burutazioak, euren kezkak, euren hausnarketak modu libre batean eta patxaraz kontatzeko, ez? Hori izan gure asmoa behintzat, referenteak dien emakume musikariak ekarri eta eurek daukiena esateko kontatzeko. Eta nondik sortu zen ideia? Hori izan zen, Espainia Estatuan bada, solako etxe podcastak, emakumeak protagonistak dienak, eta euren tertuliak eta itxan dituztenak, eta arrakastatxuak die, eta guk dagoenken gogua olako zerbait iteko, baina musikakin edo musikan zentratuta. Eta Xabi Donzelek, gazteako koordinatzaileak proposatu zuztan, eta iruditu jaten oso ideia politia, batez be, irratian erritmo frenetiko hortatik aldentzeko, eta, lasa hitz egiteko, ez? Eta gure euskal musikariak beste modu batean ezautzeko. Orduan, Xabi Dontzelen ideia izan zen, eta gizizan oso eskertutan, hau. Bai, gai asko lantzen dituzu, Bai. Ze gai, adibidez? Danetik edabideekin daukien harremanei buruz hitz egin ginen, oso interesgarria izan zela. Batez be, gu, edabideen partetik be, guk ikusteko ze eskatzen dabien musikariek baita. Musei buruz, musek duten konnotazio eskor hori buruz bebai, publikoarekin duten harremanai buruz bebai, osasun mentala edo buruko osasuna be izan zen gaietako bat, familian, erabezara, danetik egizezan eta interesgarriak. Izenak ere atentzio ematen du? Zergatik Joko Ona? Hori Olatz Salvadorren ideia izan zen, guk gure ginun, pixkate baztertuak izan dien edo gaizki tratatuak izan dien musikarien, emakume musikarien espazio hori emateko edo, apur bat beste buelta bat emateko, eta hortan gabitzen izen batzuk urten ziren, Marian Faithfull eta olako etxe izenak, eta Olatz Salvador, abesaria eta letrista izan da, segitxuan Olatzek bota zauen, Joko hori, Joko Ona, guk be badukegulako, Joko Onan aldeko apustu hori, Musikan erreferentzia diren bi emakume dituzu ondoan, eta hemen txaitu gurekin. Bai. Olatz Salvador, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Lorenekane Bilabeiti, arratsaldeon zuri ere? Apa, arratsaldeon. Olatz, podcast hau egiteko deia edo proposamena jaso zenuenean, zer pentsatu zenuen? Egia esaten badizuet, hasieran banituen erresistentzia batzuk uste nulako marroi handi bat izango zela, eta gero ikusi nuen, azkenean Ainhoa Vitoriak lana pila bat erraztu du, eta bai Xabi Donzel, bai Garmendia izan ditu horri zalean, eta gozada bat izan dela, hain ondo prestatutako eta hainbeste landutako zerbaitetan parte hartzea. Eta Lorenekane, zuk ze pentsatu zenuen, dei hori iritsi zenean? Nik ez esan dutzen Xabi Donzelari, baina oso ondo egiten dugu bere lanan, Xabi gure badago izen lehi enziklopedia saltzailea gure badago izen, Ze harin ez esaten zezu baiet. Ainhoa, zergatik Olatz eta Lorenekane? Guretzako erreferentiak dielako, ez? Gainera, perfil diferentiak dituzte, eta hori interesgarria da. Olatz frontwoman bezalari da, eta guk beti ikusten dugu, ez? Erreferentetzat, nik uste dut, gainera, gazten zat bada erreferentea, eta gero Lorenekanek badauke baita, ez da bil frontwoman bezala, baina bigarren plano horretan, erreferente izan leikela be erakusten dau, ez? Eta iruditzen jat, perfile ezberdin horreitan badaukiela zer kontatu. Eta, ikusteko baita gure erreferenteak dien artistek zer daukien esateko eta euren keskak eta beste modu baten ezagutzen dituzu orduan. Oso perfil interesgarriak iruditzen jat, bizak, ez? Olatz eta Lorenekane, Olatz zurekin hasiko gara. Zein izan da
zuri gehien iritsi zaizun gaia, gehien gustatu zaizuna, edo zailena egin zaizuna? Agian hori dena nahastuta izan daiteke osasun mentala. Gaur egun hainbeste hautan dago eta iruditzen zait dela kasualitatea izan ere, behar handia daukagulako honi buruz hausnartzea eta baliabideak jartzeko aldarrikatzea eta zaintzea, batez ere elkar zaintzea. Eta Lore Nekane, zure kasuan? Igual niretzako garrantzitsuena edo izen da edabideena. Ze akauen lagundu ditzen dozku ez da, esagutzera emoteko, baina min asko behin aldeu. Inaldozku ez da. Askotan gezurrek esan da, eta horrelakoak orduen jente gitxi dau edabidetan horrelakoa, baina jente gitxi horrek dana apurbet kakastu iten deu. Eta hori garrantzitsu edala jakitea danontzako. Bi aipatu dituzue, eta lehenik eta baina hasi gaitezen zatitxo bat ikusten. Hauxe da, edabidei buruzko Joko Ona podcastaren zatitxo bat. Gaur sekulako meloia irekitzera goaz. Gaur edabideak Joko Onan. Joko Ona. Ainhoa Vitoria, Olat Salvador eta Lore Nekane Bilela Beitia. Zer da baloratzen duzuena? Nik adibidez, eskatzen dut, ni elkarrizketatu nahi banaute, mesedez behiratzean hor nahi zen. Ze batzutan iristezea, zu pentsatuz, zure lanari buruz hitz egingo ezula, eta ikustezu pertsona horrek ezakila ezer, edo hasten dela hankasartzen gauza guztietan, eta sortzen da egoera deseroso bat guztientzako. Ze batzutan, elkarrizketat dire, grabadora batea, zelo kesea, eta berak gero idazten deu. Eta gero agertzen da egunkarien, ez da? Eta ikusten zu, nik hau ez dut esan. Eta nik hau ez dut esan, eta baten baino gehiagotan pasaiaku, nik hau ez dut esan, eta, superfuerte. Interesgarriak, gogo eta interesgarriak. Olatz, hau bada zuen barruak askatzeko leku bat, espazio bat, plaza bat, ez da? Bada, eta gainera, orain gure estudioan ere Mira, badirudi. Badirudi Olatz ez du entzuten. Saiatuko gara Lore Nekanerekin, Lore Nekane, zuretzat plaza, hausnarketarako plaza da? Bai, bada. Akauen ganera, pentsa izan hauen oso orduri egongo nintzela, baina oso gusture ibilinaze Ainhoa eta Olatze gazberbetan, eta gai asko landu doguz, igual hasikeran ez nuena pentsetan hain garrantzitsu zirenak, eta gure artean berbetan hasi enean konturatu naz, zelago hausnarketak landu dotezen nik nire buruegaz, eta uste dut entzulentzako izen lehikela hausnartzeko era bat gure podcasta entzukeran, ez da. Ainhoa, nola aukeratzen dituzu lanak, gaiak eta aurretik zuen artean asko hitz egiten duzue? Bai, guk itxen duguna da, drive bat daukegu, eta hortxe hasten gara, ni justan hasi dazten, gaiak proposatzen, eta eurek ikusten dabie, bizkarrezur hori, eta erantzi egiten dabie, gure dabien guzti hori, ez? Orduan bada, elkarlan bat, gaiak eta hartuta, pixkat elkarrizketa asko entzun da, podcast asko entzun da, okurritzen jatzu igual, gai hau interesgarri izeleike, ez dakit, zuen kasuan ez, kirolariei galdetzen dut zuena, igual galdetu aldotzagu baita musikari batei, beste era baten, orduan, elkarrizketa asko eta asko entzun da, okurritzen jatzu, gertuko gaiak bai, ez, horregatik azkenean musikariak ezagutzeko beste modu bat danez, gertuko gaiak aipatzea interesgarri dut jat, orduan, familiei buruz, igual ez dut zego inoiz galdetu Loreri eta Olatzi, euren txikitako musika zein zan, edo ez dakit, holako, elkarrizketa ezberdinako urteten die, eta, iruren arteko zerbait da, ez, drive horreaz, urteten die gai interesgarriak. Tira, Olatzek lehentxeago osasun mentala ere aipatu du, ikus dezagun zatitxo bat. Gaur gainera, gaur... Nik uste dela gairik potentena, ekarri dugun gairik,
hitzlarriz esan behar da, ez? Eta gainera beharrezkoa dan gai bada. Osasun mentalari buruz hitz egingo dugu. Bueno, kasu batzuetarako balio dezaken esaldi bat irakurri nun, zuk ez zu psikologo bat behar, sindikatu bat behar dezu. Ez, askotan gure osasun mentala dagolako oso lotuta, igual gure egoera vital hortara, eta askotan lanera ere, ekartzen ditu burua uste guztiekin. Ez que, claro, azten zara joten kontzertuen gure esan, eta musika gazia igual, niretzako musika da bai, geusek astuten dutez, arazoak azten dutez, orduan egonan txarto eta igual ez tegot gogorik estenatokira hietako momentu horretan, baina ja azten gananean jotzen, ja ondo nau, orduan momentuen ondo pastan daut. Olaz, gurekin zaude berriz, Gai Potoloa. Entzuten diazuen orain. Bai, entzuten zaitugu bai. Gai Potoloa, osasun mentalarena, zuretzat ere, zure hausnarketak plazaratzeko modua da, Joko Ona. Bada, bai, eta, bueno, hemen bereziki nik psikologia ikasi nuen eta bada pixkate nerekin lotuta dagoen gai bat, baina gai bakoitza bihurtzen da bi pertsona jatorrekin hausnartzeko espazio polit bat. Bai, ederki. Ainhoa, nolako feedbacka ari zarete jasotzen? Jo, badabitz galdetzen, aber bigarren denboraldixa etorriko da. Orduan, bueno, gabitz jasotzen mezu politiak eta ez dakit interesgarria dela, eta egia da, hor nire ustez guk badaukegula beste balio erantzi bat edo euskaraz ari garela, ez? Olako saioak bagabitz ikusten igual gazteleraz edo ingelesez, baina euskeraz igual espazio hori hartzen ari gara, hartu inbiar dalako. Orduan, bueno, nik uste dut alde hortatik interesgarria da. Eta beste gauza bat esan nahiko neuke, batzutan igual gertaulikela jendeak pentsatzia emakumei eskainitako podcastak diela hauek, ez? Gure atal hauek, emakumei interesatze jakiena dela, eta ez da hola. Eta nik uste dut hori aipatzekoa dela, ez? Gu iruneska gara, baina mundu guztiantzat ari gara, eta hori garrantzitsua da. Orduan, gizonek ikusten da biela, eta entzuten da biela esatu duzko, eta horrek post txiki bat ematen duzko. Lorea eta Olatz, beraz, bigarren denboraldirako gogotxu? Bai, egia esan bai, oraindik ez dugu... Esan, hasi Olatz, venga. Oraindik ez dugu brainstorming egin ea ze gai eta hitz egin dezakegun eta, baino aitzakia polita izan daiteke elkartzeko, Bai. Elkartzeko aitzakia, bai, horixe Lorenekan, eta zu zer gogotxu zaude? Bai, asko ilusioagaz, esan eskuenean zer ingu beste bat, bai, oso posik nagorrea itxik. Ganera entzuletariko batan batek idatzi osku esan zer pastan da honen, azingo zue bigarren bat, ikusten da jente abego gotzu da, ez bakarriku, ez da.